Itxasoak kastua du zure izena. Abesti hau, pixkat rabiarekin idatzen, eta orain ez zegoen rabiarik ez ezer bakarrik, pues ez dakit. Sentimentu politak. Zure irria, orain ni naiz marea eta gorantz no. Eras el protagonista de la película, suena una música de película y luego habla de una posible ruptura y suena también otra cita de una canción de ruptura. Son cositas que hago y que me gustan mucho para aportar al significado. Zuzinen protagonista, baina ni naiz gidoilari, obra honetan ez lana bukatu da, gorantz no. Abesti honetan gertatu zena da, banekala ondoan el poeta del siglo, Porta Urbizu, orduan, nik momentotan nire lehenengo abestia euskeraz idazten izan zen, orduan, bera ondoan edukitzea, pues, goratzen du ni sentimendu gordinak botatzen dituela, eta bera pues, forma ematen ziola forman polituan. Izatea opari bat da, baina egun hauetan responsabilitatea da. Lisboako karriketan eguzki printzak, ederra dago iria. Eske Lisboarekin gauza asko gertatu dira, besti oso garrantzitsua izan da nire 5 urteko karreran, baina benetan garrantzitsua da nire bizitzan. Galdu egin nintzen baina, ni gorantz no. Pero poder amplificar con la orquesta toda esa épica que hay en ser libre y en libre como el aire, ¿no? E ir libre como el aire es algo mágico. Berdin dute nire makoek, berdin dute zure arrazoiek, galaxiaren erdikune zara, zulo beltzerra aldoia, eta ni kometak bezala Oraindik kapaza izatea nire denborak nire ditudan abestiak egitean niretzat oso garrantzitsua da, eta hor sumatzen dut nire benetako askatasuna ez. Ilusioz beteatan nago, ez dut sinetxi horrelako sortea izatea eta nirekin kontatu nahi izatea, benetan irrikitan nago. Itxasoak kastua du zure izena, gure